Pankartaren atzean, errespetatu korrika. Pankartaren atzean. Tipi-tapa, lekuko aurrean. Patricia, aupa. Segi. Aupa. Hospitaleko langileak. Zuek ere euskararen alde behar zaituztegu. Osakidetzan ere euskara. Barakaldon ere euskara. Barakaldon ere euskara. Barakaldon ere euskara. Aupa. Aupa hospitaleko langileak. Segi. Tipi-tapa. Ongi etorri euskaraz bizi nahi dugunon herrira. Hora Barakaldo euskalduna. Apa zue. Tipi-tapa. Aupa eskolak, aupa ze garrantzitsua zareten zuek ere. Aupa Juan Ramón Jiménez, aupa ze garrantzitsua zareten zuek ere Barakaldo euskalduntzeko. Ze garrantzitsua zareten. Aupa Gurutzetako eskola. Tipi-tapa. Pankartaren atzean, mesedez. Pankartaren atzean. Segi. Tipi-tapa. Herri, eskuz atarratzetik Bilbora. 12. eguna ere egongo da Euskaltegietan. Segi. Euskarak egunero behar gaituelako. Pankartaren atzean, mesedez, lekuko aurrean pankartatzean, errazala. Aupa Iker, zenbat lan dagoen horere, zenbat lan. Aupa Barakaldoko AEK-ko irakaslea. Segi. Pankartaren atzean. Bagara, euskara gara. Bagara, euskara gara. Aupa. Ja nola heltzen ari gara. Segi. Aupa. Tipi-tapa lekuko.